Kaixo eta ongi etorriak magazinera bertze egun batez, hementxen gaude, gaur 28 da, abenduaren 28a inozenten eguna, asteazkena, eta gaurkoan bi elkarrizketa, nola ez? Edurne Errea Nuñorekin, egonen gara lehenik eta behin bera Estilaseko kidea da, eta liburu bat, ipuin bat argitaratu dute, aurrentzakoa, aske izan koloretan izenekoa, eta bertan, generoa edo genero estereotipoen gaia lantzen da, aniztasuna orokorrean, liburu berri bat, garai berri batzuentzako, 0-6 urte bitarteko aurrentzako. Bera kontatuko digu zertan datzan liburu hori. Bigarren elkarrizketan berriz, Patxi Urrutia gure analista politikoarekin egonen gara, bai gaurkotasunaren errepaso bat eginez, baino baita ere baliatuko dugu urteko azkeneko elkarrizketa hau. Urtean izan ditugun berri nagusi hoien remember erraten den moduan, oroitzapen txiki bat egiteko eta hortzen lerroburu pare bat ateratzeko. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko tukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1888ko, abenduaren 28an, Lumière anaiek film baten lehen proiekzioa burutu zuten Parisen. Grand Café delakoan izan zen eta pelikula baten lehen proiekzio publiko komertziala izan zen. Salida de los obreros de las fábricas Lumière zen pelikula. 1908an, Italian, lurrikara batek 80.000 hildako eragin zituen Sizilian. 1983an, Galek, Mikel Goikoetxea txapela, tirokatu zuen Donibane Loitzunen. 1983ko, abenduaren 28an, Espainiako bankuak Banesto interbenitu eta bere administrazio kontseilua ordezkatu zuen, 605.000 milioi pezetako desfase patrimonioala zegoela eta. Ikus dezagun, agenda kulturala. Gaur asteazkena honakoa izanen dugu, lehenik eta behin Odei Magoak sentsazioak ikuskizun berria aurkeztuko du, non, ari bezala, teknologia berriek aztertzeko erronka onartu baitu. Gauzak hainbertze aldatu dira, ezen orain smartphone batekin besapean jaiotzen baikara. Atarrabiako kulturretxean izanen da 6etan, eta baita ere, Anari Alberdi idazle eta musikariaren Gari eta Goroldiozko liburuaren aurkezpena Katakraken, atxaldeko 7etan. Labaren epizentroa mikroerakusketen zikloan Mikel Edortaren erakusketa izanen dugu. Abenduaren 28tik aitzinera, atxaldeko 7etatik aurrera ikusgai egonen da Laban. Ikus ditzagun ere egunkarien azalak. Diario de Notiziasen gobernuak oinarrizko elikagaien beza kentzen du eta 200 euro emango dizkie familia kalte berei. Nafarroak 50% deskontua aplikatuko du ekainera arte garraio bonuetan. Elikadura, olioek eta pastek 10%tik 5% jaitsi dute beza, eta argiaren eta gasaren gaineko zergen beherapena luzatu da. Erregaietan 20 zentimoko deskontua kenduta garraiolariek eta nekazariek izan ezik. Alokairuen prezioa 6 hilabetez izoztuta, gehiegizko egoerak saihesteko eta gutxieneko bizi balioa mantentzen da. Argazkian Osasunako jokalariak aurrekin. Izenburuan, zaletasunez lagunduz. Osasunako jokalariak 100 zale bildu dituzte Iruñean. Argazkien berriz, Maria Blasco, borrokalaria eta inkonformista. Patxi Mangado, arte ederretako urrezko domina, baitere. Bertze berri batzuetan, COVID txertaketa 60 urtetik beherakoei zabaldu zaie, eta botere judizialak konstituzionalaren berritzea desblokeatu du. 260 adingabe tutoretzapeko harrera familien bila ari dira Nafarroan. Diario de Navarran, gobernuak oinarrizko elikagaiei beza kentzen dieta profesionaletara, mugatzen da profesionalen laguntza. Nafarrek 13 euro gehiago ordainduko dituzte gordailua betetzeko urtarrilaren 1etik aitzinera. Bilabesen jeitsiera 18 udalen erabakiaren zain. Argazkian diako voluntarioak mugikortasun urriko pertsona bati laguntzen, eta izenburuan, argia daramaten voluntarioak. Bertze bi berritan, botere judizialak ezustean desblokeatu du auzitegi konstituzionalaren berritzea. Eta osasun sailak 4. dosia irekidie 60 urtetik beherako guztiei. Txertaketa fase berria osasun zentroetan izanen da. Osasun karpetaren bidez online hitzordua hartu ondoren. Eta gara egunkarian, EAEko gazteek soldataren 50% baino gehiago bideratzen dute etxe bizitzara.
Merkatu librearen etxebizitza bat eskuratzeak diru sarreraren erdia baino gehiago erabiltzera behartzen ditu gazteak, eta zifra hori 30%raino jaisten da etxebizitza babestua denean. Bertze lerroburu handi batean, krisiaren aurkako gobernuaren neurriak, erregaiaren deskontuaren amaiera eta 0% beza oinarrizko elikagaietan. Argazkian hainbat gazte atsekabetuak elkar besarkatzen, eta izenburuan, Samina, Lukias Agirreren hilketa salatzeko protestan. Bertze lerroburu batean, Txina, pandemia, murrizketak eta segurtasuna. Eta azkenik, Pio Baroja akrata ilustratua jaio zela 150 urte. Eta berri egunkarian, oinarrizko elikagaiei beza kenduko die Espainiako gobernuak urte erdiz. Inflazioari aurre egiteko neurri sorta bat jakinarazi du Madrilek urtarrilaren batean indarrean sartzeko. 200 euroko laguntza bat jaso ahalko dute 27.000 eurotik beherako diru sorrerak dituzten etxeetan. Argazkian jenden multzo handi bat bilduta Donostiako udaletxe parean, eta izenburuan Donostiako hilketa salatu dute kalean. Udalak deituta elkarretaratzea egin dute asteburuan labanarekin eraso zioten Hernaniko gaztearen heriotza gaitzesteko. 3 atxilotuak epailearen esku utzi dituzte. Berri gehiagotan, Serbiako tropak borrokarako prest daude Kosovoko mugan. Eta klima larrialdia gazteen etorkizuna eta oraina erreportai batean. Eta Euskal Herri Irratian udalak gainkostu berria bideratu du Labriteko zaldainaren konponketarako. 59.000 eurotik gorako gastu berria onartu du Navarrasuma gobernu batzordean. Baitere, Irulegiko eskua ikusgai izanen da Iruñeko planetarioan. Eta ezkenik, ondarearen defentsarako plataformak immatrikulazioen aurrean konpromiso politikoa eskatu du. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur goizean eguzkitsu egonen da, hodeitsuago arratsaldean eta hego haizea indartu eginen da. Goizean eguzkiak aginduko, Ebro ibarrean eta inguruetan izan ezik. Bertan behe lainoa agertuko da eta iraunkorra izan daiteke. Arratsaldean lainotuz joanen da, oro har erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin eta gauean eta egunaren amaieran zerua oso hodeitsu geratuko da. Orduan baliteke tantaren bat edo bertze botatzea batez ere Araban eta Nafarroan. Haizeak hegoaldetik joko du, bolada gogorrekin batez ere mendebaldean. Temperatura maksimoa gutxi igoko dira iparraldean eta giroa atzokoa baino apur bat hotzagoa izanen da hegoaldean. Eta hortzegunean, hodeiak eta euria, zerua lainotuta egonen da, bereziki egunaren bigarren partean. Orduan, euri gehiago eginen du. Haizeak hego mendebaldetik joko du, bolada gogor batzuekin, eta arratsaldean Kantauri isurialdean mendebal ipar mendebaldera eginen du. Temperatura minimoak igo egingo dira eta maksimoek koska bat eginen dute behera ipar isurialdean. Nola izan ote zen gure haurtzaro? Erabaki genuen guk nahi genuen guzia? Nahi dugun hori izan algara? Dela generoari edo bertze kontuei dagokionez? Ez dakite dozein kasutan, gaur egun gero eta gehiago, zorionez, askatasunari tokia egiten zaio gauza hauetan, eta hain zuzen ere, esteilasetik ere horren alde apostu egin dute, liburu aski eder bat argitaraztuz, aske izan koloretan, hemen dudan liburu hau, eta, ipuin hau zertan datzan, eta zeren karietara datorren, hain zuzen ere azaltzeko, hemen dugu, esteilaseko kidea den Edurne Erreanuño gurean hausen dena azaltzeko. Atxaldeon, Edurne? Atxaldeon. Mila esker gurean egoteagatik. Edurne, aske izan koloretan, norri izan behar da aske, zergatik izan behar gara aske? Ideia da denak izatea aske, ez? Guk nahi izan dugu ipuin honekin, txikitatik ikustea norbera den moduko izateko eskubidea duela eta hori irudikatu nahi izan dugu. Eta beraz, liburutxo hau, ipuin bat, erratek non bezala, genero gaiak tratatzeko, hoixen da xedea? Bai, sindikatuan urtero egiten dugu hezkuntza material bat, normalan unitate didaktikoak dira. Eta aurten erabaki genuen ipuin bat egitea. Aurrezkuntzan erabiltzen den erramienta nagusia dire ipuinak eta ipuinen bitartez ikasten dugu dena, ez? Eta ikusten genuen karentzia bat bazela, estereotipoak pixka bat hausten edo zabaltzen zituen horretan, gauza honitua dira, noski.
Baina horrelako green bat piztu zitzaigun gutxi dagoelako, eta orduan ez dagoenez egin dugu. Eta hauxe da emaitza, duela gutxi atera da, eta oso pozik gaude. Lehen erraten zenuen moduan, zuek kontatu nahi zenuten ipuina, kontatu duzu. Gu kontatu nahi genuken ipuina sortu dugu. Horretan ahalegindu gara. Bai, ipuinak, pizkatxo bat erakutsi dezaket. Spoilerrik egin gabe. Ipuinan agertzen dira, 5 pertsonaia dira, Euri protagonista, eta bere lagunak diren Maixa, Gexan, Michel eta Xole. Eta ikusten den bezala, genero estereotipoak pelikula amerikanoetan ikusten ditugun bezala ez dituzte betetzen, ez? Badira kolore ezberdinak, gorputz ezberdinak, janzkera ezberdinak, eta gero ipuinean zehar ikusten da nola izaera ezberdinak ere badiren. Eta horrela pixkanak egin izan nahi duguna da, eredu zabal bat eman norberak bere burua ikusi ahal izateko guztian, ez? Ez dira neska hegemonikoak, ez dira mutil hegemonikoak, dena dira. Eta beraz, kontatzen da, Euriren bizipenak, bere haurtzaroko aferak, bere eskola nola ditzen den. Bizipenak baino oso simplea da ipuina, historia aldetik oso simplea da txikientzako delako, pizka bat 6 urtera arte edo pentsatu dugu. Orduan, badira beste pertsona importante bat, badirena Zangaluzeak. Zangaluzeak hor helduen burutik irudikatuko luke hor dagoen arau murriztaileak, patriarkatua, heterozentrismoa pixka bat, ez? Orduan ipuinan zehar, badira egoera batzuk non, adibidez, zein erakutsiko dugu. Zangaluzeek, Micheli erraten diote, ezin duela gonari jantzi. Baina Zangaluzeek gezurra erraten dute, eta guk badakigu nahi dugun arropa jazten aldugula. Beraz, irudikatu nahi izan ditugu alde batetik jantziak, beste alde batetik egokitasuna, zikintasuna, nolako beti panpoxa eta txukuna izan behar naiz, behar bada ez, eta ez dago gaizki. Irudikatu nahi izan dugu ere mundu emozionala, nola denok ditugun emozio guztiak edozein momentutan eta denek duten lekua, ez da, eta badirudi gizonek ezin dutela negar egin. Eta Zangaluzeen bitartez, aurra hauek erakusten duten nola posible dena norbera aske izateko. Eta bukaera ez dut kontatuko. Sorpetxe. Liburuen adibidez, agertzen da generoa nonbaiten? Ez da nor mutila da, ez da nor neska da? Agertzen dira hitz horiek? Agertzen da, behin uste dut agertzen dela, eta erraten du, hemen da, erraten diotenean ezin duela mutikoen komunean pixa egin, baina guk nahi dugun tokian egiten dugu pixa. Genero hitza agertzen da, mutil edo neska agertzen da Zangaluzeen hizkuntzan. Baina lagun hauen hizkuntzan ez da hori agertzen. Egia da. Uste duzu, 0-6 urte bitarteko aurrek, ez dakit ulertuko dutela, ez dakit ze puntotaraino, ez dakit nola den mundu hori, baina, bederen ez, ideia batzuekin edo, seguraskire geratuko dira, hola gelditzen zaienak bere barnean, handiaz gonarena eta barrez. Erran nahi dut, bai aietzen da, seguraskire. Noski, azkenean txikiek, erran behar dut ere, txiki batzuekin irakurri dudala, orduan egin dugu esperimentua. Txikiek azkenean bilatzen dituzte bere barne munduaren erreferentziak kanpo munduan. Eta horietatik doaz pixkanaka edaten, eta horrela doa haien nortasuna eraikiz, ez? Barrukoa eta kanpokoa uztartuz. Orduan, erreferente guztiak beti baldin badira modu berekoak, modu normatiboan, modu heteroan da, azkenean horrela eraikitzen goaz, horrela gaude. Eta erreferente ezberdinekin noski aurkituko dutela 3, 4, 5 urteko ume batentzako irudi hau oso ohikoa da, ezta? Eta bere noizbait behar bada egin du pixa kalean. Bere burua ipuin batean ikustea izango da bere nortasunaren zati hori finkatzeko modu bat. Edurne, batek baino gehiago errango du, baina hemen ari diozue nolabait ere ez, generoaren kontu horrekin burua jaten, eta beraz, ez dakit politika sartzen horra, adoktrinatzen nolabait ere errateko. Hau baldin adoktrinamendua, ongi etorria. Denbora guztia ari gara adoktrinatzen hitz hori erabili nahi baldin badugu. Referentzia guztiak dira aurrentzako, helduontzako ere bai, baina batez ere aurrentzako dira informazio diturri, beti. Orduan, honekin egin nahi izan duguna, da referentzien abaniko hori zabaldu. Dagoena, araua badago.
Heteroaraua da txikitatik irensten duguna gauza guztien bitartez, izan telebistako iragarki bat, izan kaletik ikusten ditugun pertsonak, izan edozein gauza, denak daude hor. Eta arau horiek ez gaituzte pertsona guztiak representatzen edo irudikatzen. Orduan behar ditugu referente gehiago hori oso garbi dugu, LGTBI mundutik hori oso garbi dugu. Orduan egin nahi izan duguna honekin da, zabaldu, material gehiago eman, eredu gehiago eman, gero norberak bere burua leku horietan aurkitzeko. Uste duzte, honek aurretan, nola baitere, ekarriko duela hain zuzen ere, aurrak askeago izatea, eta beraz lasaiago, modu tranquilago batean eta zoriontsuago batean, bizitzea haien haurtzaro azkenean? Bai, hombre, ez dut uste mundu aldatuko dugunek, ipuin honekin, bueno, gustatuko litzaiguke, baina behar bada mundu txiki batzuk, bai, ez? Duela gutxi lagun bat oparitu nion, eta arrantzea, jo, nire ilobari pilo bat gustatuko zaio, zeren bera, gona jarri nahi ditu, eta bera ez da neska, baina gona jarri nahi ditu, eta ikusten badu ipuin batean, mutiko bat edo mutikoa dirudien bat, berak mutiko bezala irakurriko duen norbait gona bat jazten, jarriko da superpozik. Bueno, igual gauza txiki horiek bai ekarriko ditugu, ez? Mundu txiki batzuetara. Jende txikia, gauza txikiak egiten, ez dakit nola den, mundua aldatzen dute, ez? Behar bada, bai. Hemen gauza txiki bat, Galeano konten egongo zen zuekin. Bueno. Nork erabili behar du liburu hau? Nola erabiltzen da? Bueno, liburu hau egin duguna sindikatutik, gure hezkuntza sindikatua gara, orduan sortutako material bezala bidali dugu eskola guztietara. Orduan eskola Euskal Herriko Haurretaren Hezkuntzako eskola eta aurreskola bakoitzak izango du ale bat, eta digitalean ere badago eskuragai nahi duen guztiarentzat. Orduan ideia da eskoletan lantzea. Haur hezkuntzan eta lan hezkuntzan ere balio lezake, eta norbaitek bere etxean nahiko balu erabili, noski. Eta bide batez non eskuratzen aldire, liburu hauek? Steilaseko egoitzetan badaude eskuragai, eta gero utzi ditugu ere Iruñan, Karrikirin eta Barzuzan, eta Gasteizen Zuloa liburu dendan. Eta Orzaitzeko izena ez naiz gogoratzen liburu dendan ere, badaude ale batzuk. Bueno, hortxe, behar duenak eskuratzeko, eta erratak eno bezala, Hego Euskal Herriko eskoletan ere egonen da, beraz, haietuko zaie, hainbertze aurrei. Edurne, konta ikuzu pixket prozesuaz, nola sortu duzu liburu, nola egin duzu? Bueno, sortu zen ideia, ipuin bat egitea eta ez unitate didaktikoa, orduan behar genuen gu ez ginen gai, hau egiteko orduan kontaktatu genuen Dom Kanpistoronekin, badela Baigorriko ilustratzaile eta artista bat. Dom da, liburuaren egilea da Dom, gura da ideia eta testuaren zati batzuk, baina lana berea da, eta nahi dute aipatu. Orduan, Domekin bildu ginen, kuriosoa izan zen, zeren biltzen ginen Iruñeko bat, Gasteizko bat, bera Baigorritik, orduan elkartu ginen Behobian, eta pentsatzen genuen jolin. Lehenengo bilera izan da herri oso queer batean, ez dakigula oso ongi zein den bere identitatea, ez dago oso definitua. Eta hori izan zen lehenengo bilera, eta hasieratik guk bota genion gure ideia nahiko lausoa, berak oso ongi harrapatu zuen, eta joan gara pixkanaka lana antolatzen, eta genuen ideia lurreratzen edo ekartzen, eta egia erran oso erraza izan da Domekin lan egitea, eta azkenean iritsi da emaitza. Gidoia Steilasena da, nola baitere? Bai, gidoia Steilasena da, gero Domek eman dio buelta erdi bat eta asmatu zuen guretzako bete-betean, gidoiari buelta emate hori aurkeztu zigun egunean, flipatu genuen, bai. Orduan, hortik, Steilasen ideia da, asmo konkretu batekin, zela eskoletara hau iritsi araztea, eskoletan ipuin hau egon dadila. Eta, berari esker eman izan aldiogu forma hau, eta kolore hau. Eta egia erran, bada gu maestra gara. Maestra bezala inoiz egin ez dugun lan bat, eta egin dugu eta oso pozik gaude. Aske izan koloretan, aipatu dugu generoarena, ez dakit bertze aniztasun ardatz edo gako batzuk jorratzen diren, izaten aldena etniarena adibidez edo halako kontuena? Bai, hemen pertsonaiak ikusten ditugunean bada, intersekzio desberdinak zerkatzen dituzte pertsonaia hauek. Dira azal kolore ezberdinak, maixa lodia da, hile koloreak jolasten du abstrakzio eta realitate puntu horrekin, baina hemen ikusi daitezke intersekzio ezberdinak.
genero estereotipoak, ez generoa hutsa, ez? Genero bakoitzari dagokiona, tipo negar egitea, ze jolas maitatzea, ze pertsonarekin egoten maitatzea, horiek dira pixka bat lantzen diren guztiak. Bada beste, aniztasun puntu bat eman dioguna, eta da testua azkenean Don Kanbistronek idatzi zuenez, baxe nafarreraz idatzi du. Eta erabaki genuen horrela uztea. Azkenean Hego Euskal Herri osora joanen da ipuin hau, eta oso Bizkaia zentrista gara orokorrean. Orduan, baxe nafarreraz joatea ipuina Hego Euskal Herri osora, iruditu zaigu ere bai ideia polita eta beraztasun puntu hori ematen aldiona. Ipuina herri txiki batean gertatzen da, ez da hiri handi bat. Erran nahi izan dugu ere, herri txikietan badagoela aniztasuna, denetatik dagoela, leku guztietan. Eta, puntu horiek ere eman nahi izan dizkiogu. Aniztasunez betetako liburu bat, beraz. Edurne, pentsatzen duzu, ez egite, burura etortzen ditu, gurasoren batek errango duela, madre mia, zerrari duzu ematen ere aurrei edo orokorrean alderantziz, uste duzu gurasoek ongi hartzen dituztela halakoak? Denetako familiak daude, ez? Honekin errango nuke, orain arte izan duen harrera, ona izan da. Askotan aniztasunak edo aniztasuna ulertzen badugu ezberdina bezala, ez? Hori gertatzen da askotan, ez? Gaude normalak, eta gero daude LGTBI eta hoiek, edo beste leku batzuetakoak, edo hoiek. Guk honekin egin nahi izan duguna da irudikatu eskola anitza dela. Araura gehiago hurbiltzen diren pertsonekin ere, eta arautik gehiago urruntzen diren pertsonekin ere. Ezberdina dena hurbil ikusteak beti ematen du beldurra. Orduan, egon daitezke familiak, nik horri egozten diot, egon daiteke norbait erraten. Zertarako erran behar duzu, mutiko batek gona jartzen alduela, oraindik nire semea jarri nahi du gona, eta hori gaizki dago, nahasiko dut, hori gaizki dago, edo nik ez dakit zer egin nire semea gona jarri nahi badu. Orduan hor legoke gakoa, gerta daiteke, noski horrelakoak egotea. Eta gertatu da ere, aurten izan da aurreko ikasturtean nahiko bortitza izan zen, Arabaldean batez ere, ikastetxeek jaso zituzten eraso LGTB-foboak egon ziren pintadak, egon ziren gauzak, eskola jarri zenean Nafarroa osoan ere, egon zen sektore bat kriminalizatu zuena, epaitegietan eta dena egon zen. Orduan, klaro, badago sektore reakzionario bat. Adin horretan, 0tik 6era ere gertatzen direlako, ez dakit, bullying kasuak, diskriminazio kasuak, edo adin horretan oraindik ez dire ikusten alakoak? Jokaerak dira ezberdinak, ez dira inkontzienteak, baina bai, gertatzen dira. Eta oso importantea da interbentzioa txikitatik edo zein aniztasun izpide, aniztasuna horri deitzea ez gustatzen, erran nahi dut. Horrelako egoera gertatzen direnean da desberdintasun evidente bat dagoenean, ez? Gutik kanpo dagoen zerbait ikusten dugunean. Orduan, orientazio sexualagatik 0-6 urtetan ez da egongo. Ez delako adierazten orientazioa. Bai gerta daiteke, Nafarroan baditugu ikastetxe segregatuak. Publikoki finantzatutako ikastetxe segregatuak. Bakarrik mutikoak dauden 4 urteko gela batean, mutiko batek ezin du gonarik jarri. Eta lasai bizi, seguraski. Orduan, klaro, badira. Norberak ezin du bere izaera, izan sexu izaera, genero izaera, libre bizi, segun ze kontestutan dagoen. Orduan, kontestuaren arabera eman daitezke. Horregatik, iruditzen zaigu importantea, hau eskoletara iristea, kontestu horiek pixkanaka irekitzeko. Izan daiteke hau, izan daiteke edozein material aberastasun hori balorean jartzen duena. Eman daitezke eta adi egon behar gara. Bada asunto bat ezin dena inoiz guardia jaitsi edo gaztelera zerraten den bezala. 14-15 urtekin ematen aldiren eraso esplizitoak ez dira ematen txikitan, baina bazterkeriak, farra egitea, horrazkenen adin hortan eraikitzen ari gara gure izaera eta gure autoestima, eta hori oso gogorra izan daiteke. Eta gainera batez ere sozializatzen gainerako aurrekin, hori da elementu garrantzitsuena. Hori da asuntoa. Norberak bere etxean jarri dezake, ez dakit, margotu dezake bigote bat lasai ederrean, edo hartu dezake itxura bere irakurtzen zaio generoari ez dagokion itxura bat, baina gero ja taldean enkajatu behar dugu, nolabait.
Orduan, araua oso zorrotza baldin bada, moldatu beharko gara gu taldera. Aldiz, araua zabaltzen badugu pizkanaka, taldea izango da guk sortzen dugun kolorekoa. Bestean, gaina, liburu batean irakurtzen nuen, hemen badugula, pixet, ipar globaldean, eta mendebaldean, obsesioa gurasoek pentsatzen guk ezten ditugula aurrak, ez? Eta gero egiazki gure influentzia maila, relativamente txikia dela aurrengan, ez? Eta batez ere, ez? Aurren pertzepzioan, ez? Ideologian, identitatean eragiten duena dela, hoxen, taldea, ze taldetan dagoen sozializazio horrek eragiten duela batez ere hori irakurtzen nuen. Beraz, halako kontuak sartzea, ederra ez, talde horretan bertan eragiteko, hain zuzen ere. Hori da. Helduaren referentzia ere importantea da. Batez ere, nerabezaroan ja taldeak hartzen du garrantzia handiena, nerabezaroan arte dena dago. Elkarren gandik ikasten dute, haunitz, txikiek, eta helduaren referentzia ere importantea da. Horregatik, aurrendako egin dugu ipuin hau, baina haien irakasletan dereñoentzako ere bai. De hecho, badu sarreratxo bat, azaltzen duela pizka bat zein den kontua, eta azkenean hori ere oso importantea da, ez? Helduaren begirada, azkenean gu gara erraten dugunak, ai, kontuz ezakizer, ai hori ez jantzitsusia dela, ai hori ezakizer, eta referentzia horiek importanteak dira. Horregatik guretzako ere garrantzitsua da, helduok, txikiekin gauden helduok, kasu honetan eskolan, andereñoek, pizka bat kontzientzia hori, edo betaurrekoak aldatzea, begirada hori aldatzea. 25 ikaslerekin egia da, ez dela erresa hori garatzea, baina, bada begirada kontua, horregatik iruditzen zaigu importantea ere bai, irakasle taldeen gana iristea horrelako materialak pizka bat, tak, buruan eukitzeko. Buruan eukitzeko ez dakigulako nor dugun aurrean, eskolan gaudenean. Zein izaten dire ezagite Edurne zure esperientziatik? Halako, sesgo tipikoak izaten dituzena irakasleek izaten dituguna, orokorrean pertsona helduek, baina batez ere irakaskuntzan, halako estereotipoak eta erreforzatzen dituzenak, orai aipatzen zenuen baten bat, ez hori jarri behar duzu, zer ikusten duzu zukolakoak erraten duzuna, ai, hau hobe, agian, beste modu batera egite. A ber... nola erraten da, euskeraz, dar por hecho. Hori, aurre iritzi hori. Jolastuko dugu patioan, eta zuek segi futbolera, eta zuek nahi baduzue, aukeratu hemendik zerbait. Kontuz. Edo zen gauza, zerbait hartu behar denean, pisua duen zerbait. 5 urtekin ez dago indar diferentziarik, eta 30ekin igual ere ez, baina 5 urtekin gutxiago. Ai, lagundu zuek fuerteak izango zaretela, ekarri hau, kontuz. Arroparekin, koloreak aukeratu behar badira, askotan eskolan igual erosten ditugu karpetak eta banatu behar diogu bakoitzari bat. Tokatzen den bezala, baina mutil bati arrotxa ematen badiot, ai! Igual norbaitek aldatuko luke, eta ez lioke emango mutil bati arrotxa. Eman, eta ikusiko dugu zer gertatzen den, ez? Halako gauzatxoak izaten ditugu, bai. Baina mikrogauzak egunero, horiek izan daitezke nireak, adibidez. Pentsatu batzen duzunean, betaurreko horiek ikusiko duzula hor... Bai, edo referentzia egin ezaien familiari, zure aita eta amak, igual ez daude aita eta ama, igual bi ama daude, igual bi aita, edo bat, edo ez dakigu. Horrelako referentzia, guretzako natural moduan hartzen ditugunak, ez dakigu, ez dira. Orduan gauza txiki horietan zainduta... Hoxen da, normalitatearen kontu hori ez, normalitatea erreproduzitzen dugu hain zuzen. Bai, eta zer da normalitatea, ez? Nor da normala. Nor da normala, hori. Gero hasten bazara begiratzen, azkenan inorrez da normala izaten. Edurne, galtetu nahi izun, norbaitek pentsatuko du, baina gaur egun ja, ez dakit tolerantea gara. Ez dakit, leheno aipatzen zenuen egia da, erasoak gertatzen direla, oraindik ere ematen dire, ez da? Kasu handitz, 06an aipatzen genuen, ez da igual hain esplizituki ikuste, baina aur helduagoetan ematen dira, ez? Oraindik ere bazterketa kasu handitz halako kontuengatik. Ematen dira eta egunero, ez bazterketak bakarrik, komentarioak edo gauza honitzaren naturalizatutak dituguna, tipo espresioak, ai, ze printzesita zaren, edo ze tal, askotan ari gara generaren inguruan gauzak zalantzan jartzen. Edo, transexualitate egoerak ematen direnean, eskoletan ezagutzen denean, horrelako errealitate bat ere horrek sortzen ditu resistentzia pila bat, eta askotan sortzen ditu erasoak, ere bai. Edo, estereotipoekin lotutako gauzak, topikoak dira, baina dantza egin nahi duen mutikoa, futbolean ibiltzen den neska, ez dira egoera erosoak, oraindik ere. Oraindik ere ematen da hori. Askeagoak garen,
Edurne, azkeneko galdera bat aprobetxatuko hemen zaudela, galdetzeko. Nik badut nire inguruan orain, badakizu hasten gara ilobak eta agertzen dira handik hemendik, eta bertan ikusten nuen nire ezagun baten aurra, hilabete batzuk izango zituen, baina jarria zioten, nolabait ere bere arropa, bastandar tipikoa, baina emakumearena. Halako gauzak, hobe da ekiditea aurretan? Bueno, generoa edo sexu identitatea bada gaur egun errealitate bat. Ezin duguna ukatu. De hecho, baldin baduzu aurrean pertsona bat zurekin hitz egiten ari dena. Zuk ez badazen uiakin goni emakumea edo gizonaren kajan sartu, egongo zinake deseroso. Ez? Hori behar dugu. Horrela bizi gara oraindik. Bai, tipo, baina zer da? Non? Bai, non kokatzen dut, ez? Azkenean da, nola garen sozializatuta pertsona bezala. Lehenengo sozializazio momentua, izaten da jaio horretik, eta zer da, neska da mutila. Baina ben jaiota izena jartzen digute. Eta izenarekin ematen ere gara informazio oso handi bat munduari. Momentuz sozializatzen gara bi generotan. Behintzat gurasoek horrela egiten dute, badira kasu batzuk ez, baina momentuz horrela egiten dugu. Orduan, hori deusestea zerotik uste dut ezinezkoa dela. Ez gaudela prest, izango litzatekeela, ez dakit, kodigo oso importante bat kentzea. Nire ustez, o gure ustez, edo hemen ekarri nahi izan duguna, izan da, pixkanaka kodigo hori zabaltzen joan. Zer da neska izatea, bastandarren neska trajea eramatea beti eta perlak eta begiak margotu, edo agian neska horrek handiagoa denean eraman ditzazke prakak. Edo jantzi dezake gona eta txapela bat edo hilea harrapatuta eraman. Igual momentuz bidea izan daiteke gizon izatea eta emakumea izatea zer den zabaltzea. Eta hor agertzen diren espresio guztiei ere lekuak ematea, ez? Espresio ez bitarra edo identitate ez bitarra garartzen duten pertsonak denei lekua ematea eta referentzia horiek sortzea txikientzako ere, bai. Niretzako arazo handiena da norman oso zurrun egotera behartzea, aukerarik erakutsi gabe. Erakutsi aukerak, eta gero norberak aukera honitzen artean joango garatuko du pixka bat bere izaera, ez? Bueno, hortzen, ez dakit, pista batzuk behintzat buruko errotari emateko, segurazki ere mundu berri eta espero dugu askeago baten nolabait ere hortzen ernamuinak. Nolabait ere bertzen modu batean, saiatu beharko garako gauzak egiten. Bueno, hementxen behintzat badugu laguntzeko kontutxo bat, elebitan gainera, ez dugu erran, euskeraz, hementxun gazteleraz, aske izan, koloretan, aipatzen genuen bezala, aniztasuna pixket lantzen duen ipuntxo hau, eje eta ardatz ezberdinetan, Estilasek egina, eta hemen guzti hau kontatzen gaur, Edurne Erreanuño, Estilaseko kidea. Edurne, mila esker hau. Mila esker, zuei eta mila esker ere domen partetik, badela ipuñonen erdia edo erdia baino gehiago. Domi ere esker. Akitzeko Iruñeko udaleko albisteak. 1000 pertsona baino gehiago Coworkids guneaz gozatzen Askatasun plazan irekieraren lehen egunetan. 4 eta 12 urte bitarteko aurrentzako puzgarri eta eskulanen gunea zabalik dago 11:00 ordu bata eta erdietara eta 4:30 8:00 gutxi arte. Argazkiak, kamisetak eta baloiak Osasunak bere sinadura jarri du Iruñeko udalaren Gabonetako azokan. Talde gorritxoak bere zalekin topo egin du eta 6 kirolarik aurpegia jarri diote herriko merkataritzaren aldeko Regala Pamplona udal ekimenari. Eta Osasun zentroetatik ariketa fisiko eta kirola agintzeko kirol RZ-aren proiektuaren kudeaketa 50 eta 80 urte bitarteko pertsonei esleitu zaie. Programa Iruñak zaintzen zaituen estrategiaren barruan kokatzen da eta 2023an hasiko da eta Iturrama eta Txantrea auzoetan. Elizetako kontzertuen eta kaleko musikaren zikloak aste honetan amaituko dira doako 10 bat emanaldirekin. Jus Larrotxa, Santo Domingo Eliza, Kondestable edo San Juan, Zabalgune, Iturrama edo Txantrea auzoak izanen dira emanaldiaren eszenatokiak.
Eta azkenik urtarrilaren 2 goizeko 9:00 Rubiken 7. Iruña Openean izanen da emateko epea zabalduko da. 2023ko martxoaren 4 eta 8 izena ematen duten lehenengo 60 pertsonek 17 kategoria ofizialetatik 8 lehiatu ahal izanen dute. Eta urtea akitze aldera, norrez izan faltatu gurean, Patxi Urrutia hain zuzen ere, gure kolaboratzailea, Nafarroko ustelkeriaren astintzaile nagusia, haunditzen beldurra handiena, barzinaren beldurra handiena izango da, saiasena ere bai, bertzein bertzena, eta bentzen, gurean dugu, bertze behin, aktualitateari egiteko errepaso txiki bat, eta baitere, akituko dugu, urtean egon diren berri nagusi hoietaz, komentario txiki batekin ez. Atxaldeon, Patxi? Baita zuri ere. Mil esker bertze behin, hemen gurean egoteagatik, gainera aurten ez barkatu asteunten, eskutitz uste dut, aski interesgarri jaso duzula etxen ez da? Bai, eta gainera oso haserre egon naiz atzo ikusi nuen etxean eskutitz bat, magna jartzen zuena, eta deki eta irakurri egin nuen, eta ez du inor sinatzen. Bai, magnari buruz erraten dituzten zozokeria, baina ez dago inolako sinadurarik, inork ez du azten horren ardura. Eta nire baitan egin dut, nire baitako hausnarketa bat izan da, nola demonio baztanen uzten altzaien une baztango lurrik oberenak beraien kudeaketarako, hain errespetu gutxi eta hain zuzentasunik gabeko jendeei horrelako astakeri bat egiteko. Zeren, eta zuk norbaiti zerbait eskatzen badiozu, zu norbaitena den zerbait eskuratu nahi baduzu, gutxienez aurpegia eman behar duzu, beraren gana behar duzu, publikok erran behar duzu, zure izena jarri behar duzu, erraten digute beraiek egingo dutela hoi. Nola egingo dute deus horreiko momentuan ez palimedire gai ez da horren inguruan itzbet solas bat egiteko. Eta, klaro, biztan da, ordena dago oso ona, ez dituzte gaiak erdibena edola kokatzen dituzte, egi erdiak direnak bihurtzen dire gezur osoak. Eta hoi, uste dut dela, horrekin bakarrik badago ez naski magna bastandi botatzeko, baita bazter guzietatik botatzeko zerengatik, minimo batzuk hemen bizi iraun behar bat dugu, minimo horiek bertze jarrera bat izan behar dute. Nik uste dut, gaur bertze inder esfortzu haundi bat egin behar dugula baztanen magna hortik lekuarazteko. Magnak ez da ditu deus ekarriko eta bertzeaz irakurri eskutitzoi eta ikusiko duzu. Nola hor dauden kezkak edo hor erran nahi dituzten gauzak edo, ez dute zer ikustekorik, baztango plazan azkenekotz bildu ginen ehunka personen pentsatzen dutenarekin. Eta horregatik ni oso haserre eta oso kezkatuan nago, ikusiz ze astakeriak ari diren egiten. Eta gehien bat eta tamalgarria da baztandik edozein zinegotzik horren alde zerbait egitea. Horiek ez dute eskubiderik deusera egiteko lapurretara heldu direlakoz baztanea. Eta bertzez irakurri eskutitzoi, ja zer erraten duten, eta kontutan eduki zer eraman nahi duten hortik. Hortik eraman nahi dute baztango aberastasun handi bat, beraientzako, eta baztan gero eta populazio gutxiago balimeda, edo nekazalgoak negozio tristeago balimeda, beraientzat hobe. Bostaxola zaie beraiek hartu aberastasune eraman deuse zentruke, eta hoi nahi digut, eta hoi nahi dute gutxalotzea. Nik deialdi egiten dut berriz ere deialdi, baztandar guziei hemen denak elkarrekin borrokatu behar dugu, baina ezin dugu guda hau edo pelea hau ezin dugu galdu. Baina enpresa horiek petxe ez dire bakarrik tortzen, izaten dute normalki, klase politikoaren laguntza. Beraiek erraten dute parlamentuko gehiengoa horren alde agertu dela, baina ez dute erraten bi manifa egin direla, bertze bilera bat, hainbertze sinadura, ez dutela uzten referendum bat egitera, hoi denak ez dute deusteko balio, bakarrik balio dute beraien promesak, beraiek zin dagite,
ez da zer egingo dutela baita, beraien hor dire, zeintzuk dire, ze persona konkretu dago horren atzean, inor ez da usartzen aurpegia ematera, ze demonio pasten da hemen, ze nahi gehituzte hemen gezurretan nahasi guri. Eta, bueno, hola dago gauza eta tamalgarria, ez dakit nola izaten alden enpresa bat ere, enpresa izena izan dezakena, hain tontua eta hain ergelak izenik edo hain lotsagabea izenik. Botako dituzte baztanetik, Patxi, lortuko da botatzea? Nik espero dut baietz eta ezingo dutela zerengatik, eta gainera, bueno, eske hain da argia baztandarrak eta gehien bat horren inguruan bizitu direnak, horren inguruan lan egin duten personak, horiek dire lehenak hor edozen gauza egiten nahi balime da, horiek dire lehentasuna dutenak, erabakitzerako orduan. Eta baztan badago hainbertzen nekazal, horren alde daudenak eta bertzaunitzen nekazal izandakoak, edo nekazalen ingurukoak garenak, ikusten dugunak nahi balime dugu gure bailaria bizirik irautea, beharrezkoa da, hor dauden naturak hor eskaintzen gaituen aberastasunak guk kudeatzea eta guk aprobetxatzea eta gure tartean banatzea. Magnarena, beraz, 2023an seguraski izanen dugu, zer solastu horren kontu. Problema handia eta gainera ez da bakarrik hoi eramaten badute, problema da hoiek egiten badute edonork edozein gauza egin dezakela. Eta nik uste dut printzipio bezala borrokatu behar dugu kaiunten, ezin ditugu utzi pasten hortik ezin dire pastu. Hoiek doazilen hauten lekura, gu hemen biziko gara, izango ditugu geren arazoa bizitzeko, baina gure lurrama bedere guk babestuko dugu. Patxiren hitzak. Patxi, erdiz biziriken banderola bat ere badakizu non ikusi zen? Ez. Bertsolari txapelketa nagusian, eta hoixen izanen da gure urrengo gaia. Ezakitan egon zinen, Patxi? Bai, han egon izen, eta hori ere ziraragarria iduritu zitzaidan. Pozez, gainezka, itzuli ginen gero etxera, ikusita, zer ikusi genuen, inoiz pentsa ezina zen zerbait ikusi genuelako. Hoi bai dela mirakulu bat. Inork ez zuen pensatzen, inoiz 13.000 persona bilduko zirela horrelako leku batean, 9 ordu zen itxi batean egoteko bertsolarien hausnarketa zoragarriak bersotan entzunta gero. Uste dut egun berezia izan dela eta gure herriko analetan edo historian sartu egin behar dela, kontutan eduki behar dela, idatzi egin behar dela. Iruñan gainera, baina gure anal guztietan ez da egongo, zeren Diario de Navarraren azalean ez zen agertu. Adibidez, hor agertu zen argazkia handi batean mundiala, Argentinak irabazi zuela, han bagizu, Katarren munduaren bertze puntan, baina Iruñean gertatutako bertso final hau, han xoko batean jarri zuten, baina horrek ez zuen bere presentziarik. Iretzezu, beti segitu izan dute bersoen afera hau, eta ez nuen inoiz pentsatzen, horrelako jendetza biltzen atzera, ni egona nahi zaunitetan Nafarroko txapelketan, eta gainera beti nea arrebaken joaten itzen, eta Bordatxon, Zumbilan, Elizondon, eta inbertze lekutan izan da, Labriten, baina egun eta 50 persona askotan izaten ginen, han juntetzen ginen jendeak, ez? Horai 3.000 ikustea, 3 emakume finalean ikustea. Horrelako giro ikaragarria ikustea. Iduritzen zait, aldaketa handi bat badagoela hemen. Begirazu, guk erten dugu herri bat garela, gure herritartasuna ez gaitute errekonozitu nahi, baina errealitatea beste bat da. 24 gauean, beste nuen ikusi adibidez Iruñeko Olentzero. Milaka eta milaka persona kalean Olentzerori ongietorri egiten. Ikusi dugu ere, zenbait Olentzeroten polizia sartute Kristuzian hostiatu izana ere. Baina, gaurko egunean, milaka persona eta normaltasun osoz, hasi zen hoi. Baditugolako zenbait gauz erakusten gaitutenak, herri bat garela, herritartasun hori nagusitzen ari dela, errespetu osoz, baina gu exigitzen ari garela, gu nor garen, gu zer garen hemen denek, aitortzea edo denek onartzea, gure herria, gure hizkuntza, gure ohiturak, horiek denak berreskuratu egin behar ditugula. Eta nik uste du, gero gehitzen badiozu naiz aurten eri zein dugu, baina hor du gure korrika, non ere bertzen movida ikaragarri bat badago,
Eta horrengatik jendeak erten duelek ez du inoiz lortuko edo hau ez da inoiz lortuko, ezin da erran. Guk atzera begiratzen badugu eta ikusten baditugu zenolako gauzak eta horre 15 egun hauetan izan dugu Baiolentzero eta baita bersolariak ere, ikusten ari gara, herri bezala gure herritartasuna sendotzen ari garela, aurrera goazila eta gaur sinesten ez dugun edo gaur imposible iduritzen zaiguna, seguro, hori gertatu eginen dela. Naiz eta Sánchezek erran atzo eta hemen ez dela inoiz erreferendurik izanen, hemen Sánchez gainde, Sánchez ere lurperatuko dute, eta ondotik etorriko dire berritzera o aldarrikatzen, eta gure Euskal Herriaren errealitatea aitortzen. Baina hortako erresistentzia handiak egoten dire, batez ere botere judizialean, hoxen izan da. Kusi dugun bertze kontu larrietako bat, patxi, gaur bertan, hain zuzen ere, kusi dugu berria, badirudi, desblokeatu dela, botere judizialaren berritze hori, Consejo General del Poder Judicial delakoaren berritzea. Ez ustekoa, baina behintzat erakutsi du zerbait horrek Espainiar estatuko botereaz, ez da? Bai, ustela dela, erabat ustela dela, ez dagoela podere demokratikorik, hemen bakarri da beraien interesak. Frankorekin nahi zutena eskuratzen zuten, dena beraien eskura zaukaten, eta orai ere hildo beretik segitu nahi dute. Eta begirazazu zuk udal txikienean edo zuk metaziri bat herritik moztu nahi balin baduzu, hori erabakitzerakoan zu edo zure familikoak ezin dute parte hartu bozka horretan. Edo zein gauz balin dago udal batean, adibidez txikiena, ezin duzu bozkatu pariente balin bezala edo nola baiteko harreman berezi bat balin baduzu horrekin. Hemen heldu dire juezak, beraiek ez dire juezak, zerengatik beraien aginte denbora pastua egin daia, bukatua dago, eta heldu dire erratzen dute hemen gu gara nagusi eta hemen guk erabakiko dugu, guk zer nahi dugun eta gure gaien inguruan guk erabakiko dugu. Baina, hori ezin da posible, konstituzioa badugule ez dugule. Dena saltatzen dire, konstituzioa, ez konstituzioa eta gainera zentzutasuna ere bai. Eta hori egiteko prest daude, karo. Presidentea nola eguntaz 60.000 euro irabazten ditu urtean, hori da importantea den gauza bakarra, eta hori da eskubide bakarra. Horren lapurtzeko eskubidea, hori da, eskubide bakarra hori da, lapurtzeko aukera izatea. Eta karo, horrelako gauzetan, horrelako antolakuntzetan aurrera pauso egitea oso zaila da. Eta gure duintasunez, gure herri izaeraz, gure gogo zuzenez, eta horrelako arrazoia unitzez guk borrokatu egin behar dugu gure herria berritzera aurrera ateratzeko, eta nik uste dut, urte hau bukatzear dagoenean, urte berri bat edo aro berri batean sartzen garela, berriz buru belarri eta gainera oraikoan badugu ilusioa unit izeteko aukera, zerengatik, ikusten ari garen mobidak eta hor daude eta horiekin segituko dugu. Zenbait analistek batxi errandute, gertatu den gatazka horrek adierazten duela Espainian oraindik ere, frankismoaren nolabait ere herentziatik etortzen den sistema politiko bat dugula, bipartidismoan oinarrituta eta nolabait ere hori berriz ere berreskuratu nahi dela, orain izan da, lehenbiziko aldiz koalizioko gobernu bat, gainera ezkerreko gobernu bat, printzipioz, eta badirudi hori nolabait ere moztu nahi dutela, sustraioek moztu nahi dituztela, eta zenbaitek erran dute, hoxen, 78ko erregimena ikusten zela botere honetan. Zalantzarik gabe eta 78ko oizelaik niri tokatu zeiden hitzaldiak ematea ere zenbait lekutan, eta orduan gutxi batzuk ginen ere horren inguruan geundenak eta hori defendatzen genuenak ez, hori konstituzioa ez zela demokratikoa eta konstituzio honi ez eskatzen genituenak, ez da berri. Baina gertatzen dena da, eta gertatu dena da, orain PSOEekin banatu dituzte hemengo kudeaketak eta aberastasunak nola banatu, eta horren atzetik dabiltza beti. Orain arte PSOErekin eta bipartidismo horrekin bazekiten eta adostu ez zuten nolabait ere, tokatzen dena, baina hildo nagusiak errespetatuz, beraien hildo nagusiak errespetatuz, eta hori beraien hildo nagusiak ikusi dugu zeintzuk diren, dire erregea, dire inbeste politikari ustelak, eta dire horiek nahi izan dituzte, eta horien funtzionatzeko modua, eta epaileak, eta apezak, eta elizak, eta hori denak salsa berdinean sartu,
baina nahi dutena da, beraiek agindu, beraiek lapurtu, beraiek egin dela. Eta orai gertatzen dena da, hor salsa nahasi zaie pixket printzipioa, etor badaude ezkertiarrak, abertzaleak, ere mugitu direnak, eta bipartidismoa ez dago hain argi, eta karo, kusten dituzte beraien negozioak txikitzen ari direla, negozioak erraten nahi dut, bakizu nolako diren hauen negozioak, kajoitik hartzeko negozioak, txikitzen ari dira, eta hor urduri jarri dira, eta urduritasun horrekin hasi dire, berriz ere eskuratzera, baina nola, hauek ez dute demokrazia zer deneren zantzuar ez dute hauek, hau ez dakit horren berriri deuz. Eta hasten dire beraien beti egin duten moduan ostikoka, eta gauzak hor daude, nahi dituzte menperatu, nahiko dituzte zuekin banatu, baina ez dute lortzen eta gainera ikusten dute egunetik egunero beraiek ere okerrago daudela. Eta okera honiz badaudela, beraiek podorea galduko dutela luzerako, podorea administrazioa galduko dutela luzerako, eta hori dela eta kezkatua dabiltza. Eta zalantzarik gabe, frankismo hutsa dugu hau, zeren eta, batzuk ordaintzen ditugu denak, batzuk behar ditugu denak jarri, beste batzuk deus jartzen ez duten lekutan. Patxi, hala ere, gaur izan dugu berria, gobernuak neurri zenbait hartu dituela, horien artean adibidez, oinarrizko elikagaietan, oinarrizko produktu horietan, IVA kentzeko eta bertzelako diru laguntzak ere emateko behar gehien duten pertsone horiei, 200 euroko diru laguntzak adibidez. Neurri ez dakit beharrezkoak, aurrera pausa bat da, edo nolabaiteko ez dakit, iruzur bat. Bai, uste dut hor gai garrantzitsuena da norabaitea onartu egiten dela miseria pila bat badagoela. Eta jendeak hilebetea borobiltzeko hainbeste arazo dituela. Nik uste dut hau da gaia. Eta hau onartu egin behar da. Ez dute onartu nahi beti Espainia babien. Hemen beti holako gauzak erabiltzen dire, baina horren ondoriozko jarrera izaten da, gizartean eta gehien bat politikarien artean. Eta hori uste dut argi gelditu dela, lehenetik berak erraten behar du, presidenteak erraten badu, eman behar dugu, hilebetea bukatzeko eman behar du horrek nahi du orain arte bukatzeko aukera gutxi zeudela. Bertzadetik, trampatxo bada. Trampatxo bada, zerengatik, hau da, katilu bat ur ematen diozulei pobre bati, ez du ezertarako balio, zeren, hilebete batez edo egunen batzuz izin dute jateko etxe guztietan, eta hori beti ona da, ez? Baina arazoa ez dago hor, arazoa dago hemen arazoi konpondu egin behar dela. Eta hori nola konpontzen da? Dagoen aberastasuna banatuz. Hau, ameketan erran izan dugu hemen, dagoen aberastasuna banatuz, eta hori egiten ez den biztertean, begiratzazu. Banko Bilbao Bizkaia, Banko Santander, Iberdrola, urtean, 3.000 eta 4.000 milioi euro. Atera kontuak, hartu behar zula, pitze, hainbeste zero jartzeko hor. Etekinak ateratzen balin badituzte, gobernuaren babesarekin, poliziaren babesarekin, aginte judizialen podorearekin, horiek behar dituzte tresna hauek horrelako dirutzak irabazteko, eta diru horien esku uzten balin da utzi beharrean, gizartearen esku utzi beharrean, arazoak beti izango ditugu, eta klaro, orai adire, nola politikoki saltzen den, eta orai hauteskundia badatu zen, hausnarketa kontrako bidetik eramaten dute. Zein laguntza polita begira, zein ona guri lagundu egiten gaitu ez. Gure miserie babestu egiten dut, azken finean 200 euroiekin ez delakotz inor miserietik ateratzen. Eta egin behar dena da, legeak aldatu, gizarteko jarrera aldatu, behar dugu denei erakutsi, dirua badagoela, denen artean banatu behar dugula, eta politikarien helburu edo egin behar nagusia ez da tarteka diskurso bat egitea edo beste taldeko batekin hemen haserre aritzea. Hemen demokrazioa eta duintasuna eta hori dena pasten dire, hemendik dirua banatzea, aberastasuna banatzea. Eta beste gise ez du, eta gero hori nola lortzen da, zergak. Zergak dire tresna dagoen aberastasuna denen artean banatzeko. Baina, klaro, zuk nahi bali medituzu, aberatsa babestu, inoiz ez dituzu pobrek hortik atreko begirazazu. Zertaz, edo nork agindu du, edo ze arrazoi daude, ganden gauean ez zunten aintzinekoan, eguneko 24 argindarraren
kostoa handitzeko. Zer egin diote horri, zer ban diote uranio pixket gainetik gure etxetara iristen den elektrizatera edo zer demonio da hau. Eta horrela gabiltza. Eta nahi eta ez, aldarrikatu behar dugu eta argi utzi behar dugu sozialistak garela, komunistak garela, eta gu nahi duguna da komunean gauzak aztertzea, komunean aberastasunak agertzea eta komunean bereak banatzea. Eta orduan, badago dirua derentzako. Bakarrik Iberdrolako nausiak 5 milioi edo 6 milioi edo 8 milioi urtean erabazi, etxerat eraman ordez, eraman beharko zuen, gu bezala edo gu baino gehiago nahi bali medu bizio gehiago duelako zuen. Baina horre ibili beharko zen ez gure inguruan. Aberatsak dire arazoa, Patxi? Sistema da arazoa, eta sistema honek aberatsak babesten ditu eta babestoiek eta aberatsoiek badute kristoin podorea sistema honen barruan, ez? Baina ez, problema dago kapitalismoan. Kapitala hemen gure filosofia balime da aberastualik eta gehien, eta bostaxola onduan dagoen ez gertatzen zaion edo gure gizarte, gaurko gunean, inbeste artikulotari dira gertzen ere mundu honen etorkizuna laburtzen ari dela eta horrelako martxan joanez geroz, Laster desagertzeko zorian egongo garela. Laster duterik, hartut igual egun urte, baina gauzak aldatzen ari direla eta okerrera zalantzarik gabe. Hortxe, Patxiren analizia, gaurkotasun labur honena, eta erraten genuen moduan, leheno hasieran, urtea agitzen nahi denez, egun gutxi faltatugu. Orduen, egin dezagun ariketa txiki bat, guzi, zein izan diren, aurtengo bortz edo 6 berri nagusiak botako diziogu Patxiri, eta Patxi botatzea, hortzen hitz pare bat, zuk nola akusten duzun afera hoi, nola akusi duzun, nola bizi izan duzun, edo zain afera. Eta lehenbiziko berria, nola ez Patxi, ezagunena, aurten, kontua geopolitika, bera, goititik beiti aldatu duena, otsailaren 24an, Errusiak, Ukraina inbaditu zuela, edo horrela behintzat atera zen berrietan. Gezurra honitz ari da agertzen gai honen inguruan. Rusia, bazaramazkien, hainbertze Rusia ez estatu batua dago horren atzetik, eta estatu batuarra da jarri duena derrigorrez obligatu diona Rusiari gerran sartzera. Eta ez alderantziz, uste dut. Importantea dena, hau da gezurraren podorea edo irakusten duen berria. Melillan, Patxi, horrez etorri ziren, errantzuten etorri zirela Espainia inbaditzera, hainbat migratzaile, hasieran errantzuten, hildako gutxi batzuk izan zirela, gero errantzuten hildakoiek bakarrik Maroko aldean izan zirela, eta horrei badirudi gauz horiek ere aldatzen ari direla. Gure demokraziaren gezurrik handiena zerengatik errandute, legezko edo oinarrizko edo, normalezko jarrera izan zutela Espainiar poliziek eta denek ikusi dugu hiltzaileak izan zirela, zerengatik inbertildako diren. Nahi dut, zuk hiltzaile batzuk nolabait goraipatzen dituzu eta denek ikusi duguna ez duz ikusten podoreri ez bazen interesatzen. Bero olatuak, Patxi, aurten, Nafarroan 15.000 hektarea baso erretakoak. Gure etorkizuna oso ilun dago, ez ditugu neurriek hartzen ahalik eta laisterren. Bizitzaren garestitzea, aipatzen genuen bertze kontuetako bat, gerraren arira, bertze afera batzuen ondorioz, baino kusitugu gasoia nola goratu den, horrekin elikagaiak, eta orokorrean bizitza guztia nola garestitu. Horrei dela 5 urte etzagon gerrarik eta etzagon, baina egoera berdina zen. Kapitalismoak ez duzten sos bat ere pobreengan hurbiltzea, beraiek bere ganatzeko aukeraren balin badute. Problema ez dago pobrezia, problema da berriz ere lapurreta egiten politikariek eta politikan munduan eta podere faktikoak egiten dute lapurreta. Europako erregina eta erregialdi luzeena akitu zen, aurten ere bai, Ingalaterrako erregina Isabel hil zen. Pesadazu, atzo nola hartzen zuen Sánchezek monarkiari buruz, ez referendumei buruz, zentzurik gabeko zerbait zela, pastutako zerbait edo zela eta monarkia berriz babesten dute, gauz ikeragarri izango balitz hor 3-4 minutu ergerkeriak erraten egon zelako, ez? Eta,
hori erakusten da ere zenolako gizartea dugun, non onartu egiten den tontuena, lapurrena, puteroena, hemen, erregia dela, eta dene bertzelekure begiratzen. Ze demonio da, erantzazegia, zertan ari zarete, hor paiaso bat duze, paiaso lapurri ikaragarria, ez dute uzten egunet etortzera ere. Pesazo hemen, Espainiar bakarra, Espainian beste hauek pastenalez duena erregea da. Hor daude erranez, ez da gitau badela, beste ez dela, hoi miserable bada, azkenian denek ikusi dute nolako biluztasunean zegoen eta denak irrizari gara. Baina tartean hainbertze milion eraman ditu. Gaur ere jakin da, Patxi, bere biloba, naski borroka batean hor nabalekin eta hitu dela, eta hemen ez dakit migratzaileak izango ziren borroka hortan ibili direnak, trataera berdin emango zioten edadibet. Hauek ere migratzailea dire, bere aitea Roman sortua eta bere ama Grezian, osea, migranten ikusi behar bat dugu, lehenbizikoak hemen bere paperak erakutsi beharko zituzten hauek izango ziren, errege zarra eta bere Andrea. Patxi, Irulegiko eskua. Zoragarrizko bertze berri bat, hau ere ez dakit nola, ez gure hemengo momentutik aipatu, baina irakustea euskaraz ari zirela eta euskaraz idazten zutela, euskaraz Baskoniaz idazten zutela orain dela 2000 urte, eta gu ez da izan ginela menditik etorritako hauns baza bezala gu orain dela 2000 urte idatzi eta guzi egiten genuen, eta garen hizkuntza bat genuen eta idatzi orain erran dezatela zonifikazioa dela, ez da gino oraino iritsi behar dela, urrengoa zuteran harpatuko holako gauzak deskubrituko dire, zer orden beharko dute berriz ere beste lenguai bat harpatu. Akaso ez ditugu ikusiko tuteran orden induzketa gehiegi, bada ez bada. Izan daiteko ere, bai. Patxi, urte bakitu da, elduen urtean ere hemen egoren gara, printzipioz, ez dakit erraten zeren bezala etorkizuna nolakoa izanen den, printzipioz xaloak segituko du hemen, eta Patxi gure kolaboratzaile finena, ere hementxen. Kusi beharko dugu konbenioa nola egiten dugun, Hitzarmen kolektiboa, hementxen, xaloako langileak ere sindikalizatu beharko gara, eta Josebarekin hemen negoziatu. Exacto. Hoxen. Patxi, mila esker ondit. Bai, zuei. Hauxen izan da dena gaurkoz magazinean, eta bihar, printzipioz hemen egonen gara, ezpada bertzen munduko deus gertatzen behintzat, hauxen, zer badu egiteko bertzera. Bihar arte! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.